Aitonak konta idazu, haizeak esaten duena. Aitonak kanta idazu, txoritxoen kantu alaia. Mendietan kulunkan pozik, odeiekin jolasten naiz ni. Aitona, ni beti izango naiz zurekin. Zutik. Egunon, Clara. Egunon, Heidi. Gaur ariketak hasi behar dituzu. Bai. Eguraldi ona egiten du. Zer duzu? Amona ere esnatu ote da bainu etxean. Baina zergatik eskatzen zaitu amonak? Clara. Berak uste du, sendatu egingo naizela, horregatik ez da Alemaniara itzuli. Nik ere horixe uste dut, Clara. Ziur nago ibiliko zarela. Zer duzu orain triste zaude? Atzo alaiago zeunden ba Amona joatean. Bai. Aldudana egingo dut. Primeran! Jaiki zaitez zeure kabuz, ez usteko emango diogu Aitonari. Bai. Ez erabili eskuak, biratu zangoak. Ea lortzen dudan. Ez izan beldurrik ara, mugitu pixkanaka, honela. Min ematen dizu, Clara? Orain poliki aurrerantz. Oinekin ukitu duzu lurra, sentitzen duzu? Bai, Heidi. Ikusten, Clara, laster altxatuko zara. Zuk uste? Zatoz, heldu ondo. Bai. Clara, ondo zaude, sentitzen dut. Aitona, etorri! Min hartu duzu? Ez, sustoa besterik ez. Clara! Zer hartatu zaizu? Kontua da, altxatzen saiatu da. Bakarrik egin nahi zuen? Bai. Lasterreki da. Bai, ez dut indarrik altxatzeko. Ezin dut. Tira, ez zaitez desanimatu. Nik ezin diot lagundu Aitona, ezin dutzu lagundu beharko diozu. Bai, baina gehiegin ikatu gabe. Zure zangoek pixkanaka indartu behar dute. Zutik jarzitekela esantzen nuen ordea? Heidi, behartu egin duzu, ezta? Bai. Ez dago presarik, zangoak pixkanaka hasiko dira mugitzen. Egunero egin beharko dituzu ariketak zangoak bere kabuz mugitzen hasi arte. Tira, goazen bera. Zer duzu, min ematen dizu? Bai, pikin bat. Hori seinale ona da, okerrago izango litzateke ezertxo ere sentitzea. Ariketa hau egiten jarraitu behar duzu. Honela. Nik egingo dut. Zuk egin nahi duzu? Bai. Bat, bi,
bi, bat, bi, Tira, bat, Heidi, ez horren bizkor, mantsoago egin behar duzu. bai, bat, bi. Honela? Horrela zangoak mugimendura ohituz joango dira. Segi, gero eta hobeto egingo duzu. Heidi, jarriko ote naiz egunen batean zutik. Bai horixe. Tira, jarraitu egingo dugu. Bat, bi, Heidi, bi. Ustazu gaurko. Ez, lehenbailen zutitu behar duzu. Ikusiko duzu zenbat postuko den amona. Bat, bi. Egunon! Egunon, Peio. Altxatu zara, Clara? Oraindik ez, eman belarru zaintxua txudiri. Egingo dut, gero arte. Egunon! Kaixo, zaindu ondo. Peio, Clara zutik egongo da zu etortzerako ikusiko duzu. Bai, suerte ona izan, Clara. Agur, arratsaldera arte. Agur! Clara, jarraitu egingo dugu. Bat, bi. Aizu, Clara, ea orain zeure kaxa altxatzen dituzun. Bai, saiatuko naiz. Pixka bat gehiago. Ezin dut. Honela, begiratu ondo. Bat, bi. Zer? Heidi, begira. Mugitu dira. Lortu dut. Ai, Clara, zeure kaxa lortu duzu. Bai, harrigarria. Berriro. Bat, bi. Clara zutituko zen behar bada. Ikusten mugitzen ditu. Asko aurreratu duzu egun bakarrean, lortuko duzu. Oso ondo, Clara, oso ondo. Jarraitu horrela. Bai, aitona. Hemenago! Kaixo, Peio! Zutitu zara, Clara? Oraindik ez lasterregi da. Egia da. Baina altxatzen ditut zangoak. Begira. Mugitu dira, altxatu dira, zoragarria da, Clara. Aitonari eta Heidiri esker. Amonari idatzi behar diogu orain zangoak mugitzen dituzula esateko. Bai, jarra arte, Peio. Bihar arte! Agur, Peio! Amona, esan nahi dizut, Clara gaur bi zangoak altxatu dituela. Egunero, Heidiren laguntzaz, Clarak ariketa mordoa egiten du. Zangoak mugitzen ditu eta gero tamin txikiagoa sentitzen du. Hala ere, ezin izan da oraindik zutik jarri.
Kaixo. Hemen txenago zutitu zara, Clara. Pazientzia izan behar dugu, aurki lortuko du. Baina, noiz da aurki? Zer daukazu hor? Gutunak, zuentzat dira. Menditik ekarri dituzu gutunak? Ara, gaur goizean astu egin zaitzuei ematea. Amonarenak dira. Heidi, eskerrik asko Clarari laguntzeagatik. Mila esker. Hemen ragaseko bainuetxean Clara zutitu dela esango duen gutunaren zainago. Bart Clararekin egin nuen amets. Goiz zoragarria zen Clara zutik zegoen mendiei begira, etzirudien neska bera. Dei egin nion eta orduan esnatu egin nintzen. Amonak dio zutik zeundela bere ametxean. Ez dut hori atsegin. Denok uste duzu laster sendatuko naizela, baina lortzen ez badut zer. Clara, Ez dut ariketa gehiago egin nahi. Enain sekula ibiliko. ez egin negarrik. Lortuko duzu, ikusiko duzu. Badakit ez. Ez dut ariketarik egin nahi. Alferrik da. Enaiz inoiz zutik jarriko. Behartu egiten dauzue zuen ariketekin, eta herrieta egiten didazue lortzen ez badut. Frankfurtera itzuli nahi dut. Mesedez, ez egin negarrik. Ez dizu inork herrieta egiten, Clara. Presa handiegia dugu egia da, Heidik, Pellok, nik eta Amonak ere bai. Denok zu lehen zutik jartzea nahi dugulako. Barkatu, Clara. Gehiegi eskatu dizut, barkatu. Nik ere bai barkatu, Clara. Badakit alferrik dela. Eskerrik asko, Aitona. Joan egin nahi dut. Frankfurtera joan nahi dut lehen bailen. Clara, ariketak egiten hasi aurretik ezin zenuen jarrera aldatu gogoratzen? Orain ordea egiten duzu. Eta lortu baduzu ariketak gogoz egiteagatik da. Baina, Ze? Etxita zaude ez duzulako zeuk espero adina aurreratu, eta uste duzu alferrik dela dena, ez duzula sekula lortuko. Baina gauzatxo bat ahazten zaizu, lan gogorra dela eta zaila. Aitona, zeuk esan zenidan laster lortuko nuela. Ariketa bakoitza aurrera egiten den urratxiki bata. Clara, benetan nahi duzu Frankfurtera itzuli orain? Ez dut uste hori nahi duzunik txiki, amore ematea izango litzateke hori. Badakit zer duzun, pazientzia galdu duzu, ez duzula aurreratzen uste duzu eta zeure honetik atera zara. Aitona! Entzun, Clara. Elbarri asko daude munduan bat ere itxaropenik gabe sendatzeko, baina ez da hori zure kasua zorionez. Ziur nago, ibiliko zara. Ez dio axola zenbat denbora beharko duzun, ez da zenbat sufrituko duzun ere. Tira, lasai zaitez. Bai, Aitona. Barkatu, favorez. Pazientzia izango dut. Hori da, Clara. Begira, ze guzti sartze edarra. Clara!
Hau ez ustea, zeizek ekarri zaitu ona, alpetako zarra. Araba, herriskan esan didate, gurin bikaina egiten duzuela etxe honetan. Bai, jauna, ez izan zalantzarik, zaude ziur eskualdeko gurinik onena egiten dugula. Mikel, ekarri gurin pixka bat zaharrak ikus dezan. Ez duzu inguruotan gurin berik aurkituko. Arrazoi duzu, bai, ona da. Azpil hori ondatzeko zorian daukazu, ezta? Bai, ez dut konpontzeko astirik. Egin dezagun tratua. Nik azpila konponduko dizut eta zuk trukean gurin zati bat emango didazu. Ondo iruditzen zait. Lanera ba? Ez dut tutik ere ulertzen. Zangoetatik gaixo dagoen Alemaniar neskarentzat izango da. Ezin da ibili, gure gurina eman nahiko dio. Ezin dut sinetxi, asko aldatu da zaharra. Behar nituen landareak. Usain ederrekoak dira, behetik antzeman diet. Hemen nago! Begira zuentzat dira, gailurrean bildu ditut. Eskerrik asko, Pello. Eskerrik asko! Eta zer modu zaude gaur, Clara? Altxatu da ia, ezta, Clara? Bai, ariketa gehiago egin behar dut. Zutik ikusteko gogoa dut. Ara? Arraio pola. Korri! Alde. I generala, menderazak armada. Ez dakit ze gertatzen den, ez didate kasurik egiten. Eramaitzak kosta ala kosta. Kenworthik, kanpora! Zer dute aitona? Zeskutatzen duzu? Belar usaintxua zegoen tokitik pasatu naiz eta pixka bat bildu dut. Badaki, txurirentzat ez da? Halaxe da, esne ona eta ugaria eman dezan. Alde... Aitona. Zatoz ona, Kenworthik, zatoz! Ezin dut arraio pola. Ze egingo dugu, tira, Lambrok konpondu beharko dik. Lambro! Kitto. Bihar arte! Agur! Agur, Pello! Tira, belar usaintxu mordoa eman diet jateko. Eskerrik asko, Aitona. Oso ona zara nirekin. Merezi duzulako izango da. Aitona. Zeidatzi diozu amonari? Utzi ikustena? Ez dut nahi emaidazu. Jakizu amona? Heidi eta Aitona oso onak izan direla nirekin mendira etorri nintzenetik enuen sekula Emaidazu bestela zurea irakurriko dut. Bai zera? Emaidazu gutuna, bukatzean irakurriko ditugu. Bai. Egunero, hutsegin gabe, ariketak egiten ditu Clarak Heidiren laguntzaz. Zangoak
inoiz baino indartsuago ditu eta itxaropenez bete da Clara. Baina aurrera bidea oso motela da, eta batzuetan lur jota sentitzen da. Aizu, Clara! Zer? Ez askatu zuri geldituko zaren ziurrez pasaude erori ezkero beldurtu egingo zara berriro. Bai, badakit baina... Oso ondo! Clara! Min hartu dut eskuetan, utzi egingo dugu. Min handia duzu? Ez da ezer, Clara, tira, beste saio bat. Orain, Clara! Ez aitonak esan zuen ez nekatzeko gehiegi. Ez dut hobera egiten. Ikusi duzu. Ez dut inoiz lortuko, Heidi. Tuntuna zara! Ta beldurtia! Errua zangoek dutela esaten duzu, baina zangoak ondo dauzkazu! Ez duzu borondaterik, negartia, beldurtia! Zergatik ez zara legintzen, bizitza oso algian pasatu nahi duzu, ala ez zaizu axola! Tuntuna zara, ez zaitut maite! Ez ditu gehiago lagunduko! Heidi! Heidi! Clara! Begira, Heidi, zutik nago, neure kabuz egin dut. Zutitu zara, Clara! Clara! Heidi! Clara! Oso pozik nago, eta ni ere bai. Eskerrik asko, Heidi. Clara!次回アルプスの少女ハイジクララが歩いた。お楽しみにね。Dira zurondoan. Diola bat, diola bat, diola bat, diola bat, diola